duela gutxi, kontseiluaren eskutik eta ere salatu izan duzuela, ezta? 6 hilabete, urte erdia dela, Espainiako ikus-entzunezko legea onartu zenetik, eta ordutik hartutako erabakiak ez nahiko izan ote diren, ezta? Zantzu batzuk bai atzematen direla, baina oraindik ere mamiari ez zaiola koxkik egin. Hori da, bere momentuan salatu genuen legea etzela guk behar genuena, eta hizkuntza gutxituak ditugun komunitatek behar genuena, baina hala ere bai ezartzen zituela bete behar batzuk, streaming plataformentzat, telebista publikoentzat, erakundentzat, eta hauek ere ez dira betetzen ari, ez? Orduan, guretzako funtsezkoa da gutxienez minimo horiek betetzea. Bai, eta horretarako lanerako prest zaudetela, ezta, baina ez dakit oraintxe bertan zeintzuk diren lehentasunak edo indarrak nun jartzeko asmoa duzuen, Alex? Bai, guk pentsatzen duguna da hemendik bertatik Euskal Herriko erakundeen aldetik gauza asko egin daitezkeela. Esate baterako zinemaren esparrua legez arautu daiteken esparrua da. Hemen horretarako eskumena badaudelako. Katalanek esate baterako badute haien zinemaren legea, esaten duena emanaldien 50% katalanez izan behar dela, eta hemen antzeko arauren bat izango bagenu horrek asko errestuko luke gero zinemetan estreinatzen diren film horiek euskerara bikoiztuta edo azpidatzita izanez gero streaming plataformak elikatzea, eta beraz streaming plataformetan ere euskeraren presentzia biderkatzea erresa izango litzateke, ez? Horrekin batera guk eskatzen dugu euskerazko streaming plataforma sendo bat behar degula. Badirudi EITB-en horretan lanean ari zeratela, ez da euskera hutsean izango, baina guk nahiko genuke edo eskatzen duguna da plataforma horretan ikusi ahal izango diren ikus-entzunezko film eta telesail guztiak euskeraz ikusteko aukera bermatu dadila, eta hau horrela izango bada, primeran plataformak eduki guztiak, gutxienez telesail eta filme guztiak euskeraz ikusteko aukera emango badu, horrek aurrera pauso handi bat suposatuko luke euskeraren normalkuntzan. Eta ibilbide horri bat edo izango duzu, baina ez dakit, zeintzuk izango diren hurrengo urratsak edo buruan dituzuenak? Hori da, Espainiar estatuko zinemaren lege orokorra lantzen ari dira. Egia da, eskumen aldetik, autonomia erkidegoek badutela zinemaren arloan eskumena, baino hainbat arau orokor estatu mailatik ezarri behar dira, eta horietan ere Euskalgintzarekin, Kontseiluarekin eta beste hainbat eragilerekin, eta baita Kataluniako eta Galizako hizkuntza mugimenduekin elkarlanean ere, hainbat emendakin aurkeztuko dizkiogu, estatu mailako lege horretan ere, hizkuntza gutxituekiko minimo horiek bermatuak izan daitezen. Zinearen legea oraintxe eztabaidatzen ari den honetan ere probestu behar duzuela, ezta? Horretarako ekainean, Alex, 2 urte beteko ditu zuen ekimenak, ez dakit, balantza egiteko ere unea proposa izan daitekeen, orain arteko ibilbidearen ze balantza egiten duzue? Hori da, ibilbidearen balorazioa positiboa da, dudari gabe, gaia eztabaida sozial eta politikoan jartzea lortu dugu, edo horretan eragin izan dugu. Aurrera pauso txiki batzuk ere egon dira, streaming plataformetan esate baterako, duela 2 urte, Netflixeko 3 film, soilik ikustitezken euskeraz, 25.000 edukiren artean. Gaur egun, Netflixen 100 eduki daude euskerara bikoiztuta edo azpidatzita, Amazon Prime Videon beste hainbeste, beste egun, HBO Maxen, 4 daude, eta Rakuten TV eta beste hainbat streaming plataformetan ere hasi dira euskerazko edukiak txertatzen, eta gainera, lehen esan deten bezala, batez ere euskerazkoa izango den streaming plataforma bat sortzen ari zarete, ari dira erakundeak. Orduan, aurrera pauso batzuk izan ditugu, egia da, badaudela ere argi ilunak daudela ibilbide honetan, uste genuen erresagoa izango zela, esate baterako, hemengo erakundek, euskaldunak zinemetan babesteko legeak onartzea, edo ikus-entzunezko kontseilu bat sortzea, Europako zuzentarauek aholkatzen duten bezala, eta Kataluniak, Valentziak edo Andaluzia duten bezala, hemen ere ikus-entzunezko ikus-entzunezko kontseilu bat sortzea, uste genuen nahiko logikoa eta erresa izango zela, horren inguruko adostasun zabala egongo zela, izan ere ikus-entzunezkoen panorama asko biderkatu da azken urteetan, eta gaur egun dauden tresnak edo ez dira nahikoak
panorama berri osoa arautzeko eta hau gainbegiratzeko. Pantailak biderkatu egin dira, euskarriak biderkatu egin dira, duela 20 urteko erakunde eta kontrol zerbitzuek ez digute balio gaur egungo panorama anitza hau gainbegiratzeko eta arautzeko, ez? Orduan guk uste dugu hor ere badagoela erronka handi bat aurrean, azkenean Euskal Herri mailako estrategia adostu bat behar dugu ikus-entzunezkoei begira euskeraren normalkuntzan aurrera pausoak eman nahi baditugu. Bai, mezua argi dago, ez da, Alex, baina bilatu duzu ere mezu hori irisgarriago egiteko modu bat, modu ludikoagoa, alaiagoa, ze astegun honetan bertan aurkeztu duzue bideoklipa, non tartean zuek bai, baina gero aurpegi ezagun asko ere ikusi ditugun, ez? Hori da, gaur egun mezuak zabaltzeko modurik eraginkorrena ikus-entzunezkoak eta musika dira, ez? Eta horregatik erabaki genuen duela hainbat hilabete, bideoklip bat eta abesti bat sortzea, eta, bueno, jende askore lankidetzari esker hau errealitate bihurtu dugu, eta, bueno, gure kide, Pantailak Euskarazeko kide den Iboniza izan da bideokliparen zuzendaria, eta Josu Bergararen musikarekin, eta Oian Abartraren hitzekin, hainbat eta hainbat abeslari eta kulturgileren konplizitatearekin, eta herritar askoren parte hartzearekin, bideoklip eta besti txukun bat egin degula uste dugu. Alex, eta bain ikusiko du gainera, puska ondixagoa, baina bueno, aurrena behintzat eskertu beharko dizu gurekin egon izana, eskerrik asko, eta eutxi horri, Alex. Ni esker zuei, ondo segi. Bai. Euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta pantailetan euskara. Euskaraz herri gara, euskaraz bizi bagara, euskara pantailetara eta pantaietan euskara.